Alexis Apraiz 2002an irabazi zendun Kafes Bake txapelketa, eta Amantegiren kontra, Abadiñar baten kontra, zelan gogoratzen duzu finala? Bueno, hasiera nahiko arrara izan zen, ze 6 pantenitxan jazten errez, sakekin bitartez bagarrik, da bueno, gero partidur dira nahiko gogortu zen, baina berriz ere hartunean abantaia, da gero bera fiskat arrimatu zen, 17-16 arte edo, baina gero ja azkenean bostanto segituan egin zen, da partidua zinean. Ibai Zabala, 2005an txapelketa irabazi zendun, Ulzurren irabazi zentzan finalean, zelan gogoratzen duzu finala? Bueno, akordetan gauza nahiko politia izazala, ze, bueno, azken baten juvenietan eta bake txapelketa oso txapelketa importantia da, eta, bueno, akordetan matizenan joatu gendule finala, oso ambiente politia egon zen, zorizonez txapela irabazi alizen eban, eta, bueno, egun politia bintzet. Bueno, Mikel Urtekoetxea, 2 urte segidan lortu zendun txapela irabaztea, Kafes Bake txapelketa, lehenengoan 2006an Rikor irabazi zentzan. Ez dakit finala gogoan badekozun? Bai, gogoan bai, ez. Holango finalak gogoan eukitzen dien finalak izaten dira. Da, bueno, 2006an esan duzun bezala, Rikon kontra jokatu naben, atxondoko frontoian finala, da, bueno, espero baino errezau irabaztea lortu nun, baina, bueno, horra heltzeko bidea, finalera heltzeko bidea, oso gogorra izan zen, da partidu ugari irabazi barri izan ditun, ez. Eta hurrengo urtean, 2007an, barriro bururatu zendun txapela, orduko hartan Landaururi irabazita. Ja landara, ez, juvenil mailan 2 urte jarraian irabaztea suertatu zitzaidan, da egia esan oso posiko lango mailako txapelketa bat irabaztea egitik, ez, eta, bueno, ia orain doazenak ere txapelketa polita egiten duten, ez. Bueno, Asier beraz luze, txapelketa hau irabazterik ez tozu lortu, baina bai parte hartu, hainbat bider ganera, ez da? Bai, ez, 3 urtean joaztu txapelketa, eta osmoden ez dut irabazin dut, elunitzen final aurreko batera, eta bueno, beti izan da txapelketa garrantzitsua, eta bueno, gustora jolazan txapelketa bat, ez. Eta txapelketa zuke azpimarratu dozun moduan, importantea, hemen jokatu den asko gero profesionaletan ikusi ahal izan dugu zelako? Bai, ez, mano, Euskal Herri mailan dagoen txapelketatik garrantzitsuenetariko izango da, ez, eta bueno, zure moduen hemen nahi jokaztu eta bai irabazi den pelotari asko, profesionaletan dauz eta profesionaletatik pasatu dira, ez. Einat beraz aluze, txapelketa hau, Kafes Bake txapelketa irabazitakoa zara, 1984 hain zuzen be, eta orduko finalean, buruz buru, Oiar Zeharra menderatu zendun. Zelan goratzen duzu txapelketa? Benetan esan da, gogorapen hona dekat. Orduen nivel asko guen, juvenil mailan da aficionado mailan nivel asko guen, da bueno, da gentie, hartzean Kafes Bake txapelketa eta edeketako txapelketa hartzen duen topera, ezta? Hor jute zinen, dana motera, ezta? Eta bueno, nik gogorapen oso hona deka, zor kanberatuen.